EH Bilduk Europako hauteskundeetarako eskua luzatu die gainerako alderdiei. Erabakitzeko eskubidearen eta eraldaketa sozialaren alde dauden alderdiekin harremanetan jarriko da, baina nabarmendu du Euskal Herrian jarriko duela fokoa. Erabakitzeko eskubidearen inguruko eztabaidentzako une garrantzitsua dela pentsatzen dute. Euskal Herria Bilduk elkarlanerako eskua luzatu nahi du, bere prestutasuna agertu nahi du, herrien Europa eraiki nahi duten koalizio alderdi guztiei, bai? Eta herrien Europa eraikitzeaz gain eraldaketa soziala helburu duten guztiei. Arlo politikoari dagokionez, Euskal Herria Bildutik hainbat aldagai azpimarratu nahi ditugu gaurko agerraldian. Gatazkaren konponbidea, autodeterminazio eskubidea eta eraldaketa soziala. Gure herriak bakea eta demokrazia behar ditula ozenki aldarrikatzera goaz Europara. Gatazkaren konponbidean alde indarra egiteko garaia da, eta Bruselak duen implikazio maila bizkortzeko aukerak hobestera jokatu nahi du EH Bilduk. Erabakitzeko eskubidearen inguruko eztabaidak zentralitate osoa hartuko duela 2014tik aurrera. Europak prozesu irekia, parte hartzailea eta demokratikoa jarri behar du abian. Europa alternatiboa eraiki behar dugu, bere gabezia demokratikoak gainditzeko. Eta bide horretan herritarrek izan behar dute protagonismoa.